Haizea kontra dugunean, nekez egiten dugu aurrera. Haizea alde dugunean, bizitza ederragoa da. Hego haizea gauza eharra da. Haizeak, musika eta bertsoa baditu, bizitza oraindik eta ederragoa da. Haizeak bidali du handikan nonontza. Gaurko programan, Markinan egiten den musika haizeak zikloaren baitan egingo den bertso saio berezia aitzaki hartuta, Mikel Ansola elkarrizketatuko dugu. Mikel Ansola musika haizeak zikloko antolatzailea izateaz gain, organo jotzailea da, eta organoa eta bertsoa nola uztartu daitezkeen galdetuko diogu. Behin Markinara etorrita, bertso saio berezi honetako bertsoaldiak eskainiko dizkizuegu, eta ez hoiek bakarrik, baita Donostiako jaialdikoak ere. Ongi etorri organoaren eta bertsoaren hitzetik hortzerara. Arratsaldeon ongi etorri, gaur altarea da holtza, ta arte denak lotzen dituen organo bat da bihotza. Improvisatzen ariko dira musika eta ahotsa, puntu beretik hasita ia nora heltzen dan bakotsa. Johannes Jura eta Carlos dira, organoan hiru Einstein, eurek kantuak joko dituzte, eta igarri zein dan zein, itzta doinuen baitan murgildu, zuek jasota guk erein, musika haizeak goxolaztan du, zaitzala Markina semein. Markinako musika haizeak zikloaren baitan bertso improvisazio kontzertua antolatu zuten. Antolatzaile eta gaijartzaile lanetan aritu zen Mikel Ansola organo jotzaile markinarra. Hitzetik hortzera bertso saio berezi honetara gerturatu da, baita Mikel Ansolaren gana ere, bera eta organoa hobeto ezagutzeko asmoz. Mikel, organo jotzaile bat elkarrizketatu behar nuela esan zidatenean, gizon heldu bat irudikatzen nuen. Askotan harritzen da jendea organo jotzailea zarela esaten duzunean? Bai, egixe da, irudi hori hor dagoela, ez da? Organo joli eta pertsona nagusi baten lotura hori. Baina, azkenengo urtitan gazte batzuk mugidu organo munduen, eta, uste eta purka-purka irudi hori aldatzi lortzen, baina egixe da, harridura notizi bat edo seinale bat izela ikela. Eta zuk organoa jotzen duzunean, zer sentitzen duzu? Organoa instrumento oso kompletu da, instrumento bakarra di herri bakotxen, eta, betetasun bat, ez da? Azkenien, bai. Eta musika haizeak zikloa antolatzen ibili zara, zer da ziklo hau? Musika haizeak da, formatu desberdinek Markineko toki berezixetan aurkezte itxun musika ziklo bat. Aurtengoan musika, organoa eta bertsoak, ea nora garamatzan ziklo honek? Hori da, ikusiko, ia jentia animeten dan. Igaro berri dugun astelehen goizera egingo dugu salto, irailaren 8 goizera. Pentsiodunak zarete. Duela 4 hilabete, 155.000 sinadurekin batera sartu zenuten herri ekimen legegilea eskatuz gutxieneko pentsioak lanbide arteko gutxieneko soldatarekin edo hobeto ulertzeko salario minimo interprofesionalarekin parekatzeko. Iraila astearekin batera ordea Jaurlaritzak ezezkoa esan dio, naiz eta oraindik legebiltzarrera igaro beharko duen. Albiste hori jaso berritan eta udarako etenaren ostean, astelehen goizerako lehen elkarretaratzean elkartu zarete. Egia esan, uda osoan, izan badut sinistear.
Ta iraileko lendabiziko astelen horretan zehar, aurrera egin izan balu aize denbora librear, baina bainatze remedio, ba hemen segitu behar. Baina begira pankartatzean zenbat urte ze iraupen. Nola leloek ta arrazoiek lehengo lekuan dirauten. Astelenero biltzen garela urte batzuk dira aurten. Eta oraindik nago ziur entzuten ote digute. 150 firma nere uste sekulako presioa, ta horri 1000 erantziz gero pentsatu ze prezioa. Pradales horrek edukiko du hilarteko pensioa, ta jubilauta gaudenok berriz hilarteko tensioa. Egia da bai latza izan da ametxorain artekoa. Baina protesta beti izan da guretzat bitartekoa. Bizi modua ez dago orain hainitxura merkekoa. Eta haientzat limosna bat da gure gutxienekoa. Baina ni beñat beti izan naiz kalearekin leiala. Zabaldu zazu banderola hori oihartzuna izan dezala. Arratsaldean Hondarribira harturik more oiala. Nork esan zigun jubilatzean lasai biziko ginala. Ni gutxienez ametxen abil garai bateko xarmetan. 10 batzuk sortu baitira nere patrika barnetan. Hemen gabiltza gure penetan ta aldarrika penetan. Guri ematen ez digutena gastatzen dute armetan. Ama, beti egonda gure artean. Bere ahotsa izan zen lehen entzun genuena. Haren berotasuna lehen babesa. Urtez urte ez gintuen beldurrik gabe maitatuz. Isilik tinko. Denborak ordea bere astarnak utzi zituen. Eta ni urrunean bizi nintzela, pixkanaka ikusi nuen nola itzaltzen zen haren argia. Azken aldietan ondoan egon nintzen, baina egun batean agur esan behar izan nion, eta bihotzean kolore biziak itzaltzen sentituta itzuli nintzen eguneroko utz batera. Gaur agurra bihurtu zait otoitz, eta esker honeko hitz isil. Ez baitut bizitzan ama baino gehiago zor diodan inor. Zer geratzen da ama joan eta gero egunerokoan? Zertan bihurtzen da eskerrona berari ezin entzunarazita? Behin amaren bularra horren emankorra
baita noizbait amaitzeko. Eta zilborrestea hain estu lotzeko, hautsi egin behar da berriz jaiotzeko. Hautsi egin behar da berriz jaiotzeko. Eriotza onartzen hain zaila da berez, baina amagan hartzen dugu luzaz babes. Taren irakaspenak iraultza eta amets, pertsonak hiltzen dira emandakoa ez. Pertsonak hiltzen dira emandakoa ez. Gugan gelditzen dira hitzak ta ametsak, besarkadak musuak ta gelako ertzak. Amaz gogoratzea uneotan behintzat, etxera itzultzea hoixe da niretzat. Etxera itzultzea hoixe da niretzat. Naizta parean izan haren hilobia, beti aurrerantz doa bizitzan horia. Ta ondaretik dator gure historia, ta esker ona bihurtu leike memoria. Ta esker ona bihurtu leike memoria. Mikel, zuk nola ezagutu zenuen organoa eta zer lotu zintuen organora? Bueno, Markina Ximenen, juntan igual gehiago, 14-15 urtetik organizatzen da kontzertu handi bat, herriko kultur talde desberdinak hartzen da parte. Eta, izan hor 2011-12, ez dakitzea atzoin, izan kontzertu potolo bat, dantzataldie, bandie, Ximena ez batza. Eta orduan Markinek organisti Martin Albert izan, eta hor joan organo eta trompeta eta organue bakarka pare bat horra. Eta orduan izan zen, lehengoko loturi izango gu instrumentuaz, eta ordutik aurrera izan zen jode, nik instrumentu hau probeti guztauko jaten instrumentu probeti izan. Eta gogoratzen duzu organo aurrean jarri zinen lehen aldia eta zu jotzen ari zinela lehen soinu hori edo doinu hori? Nahiko klasiko izan zen horretan, hor interpretatu zen obria kontzertu horretan, oso ezagunetan tokata eta fugia izan zen, remen horren. Eta, nik buruen dauketan lehengoko doinuek edo organuen probauteko lehengoko musikie, hori da, ez da? Doinuek, lehenguek organue eta musikagileek obra hori eta hori da. Ezagutzen ez duen bati, organoa nolako instrumentua dela esango zenioke? Esango nekixo, aukera asko emoten da esan instrumentua dela.
Organo guztixetik gainera desberdinek, hau da bainga Markina Xemenenga, Xemengo parroki honetan. Hemengo organue lekeitxoku ondarrun edo Markinen beste leixa batera bagoiez, organo guztixek die desberdinek. Eta esango nuke hoxe, aukera asko emoten da den instrumentu dela musika, eliz musika joteko, baina ez bakarrik eliz musika. Guk egunerokotasun baten ikestu guzen obrak batez be, kontekstu erligioso horretatik kanpora dauezan obrak die, eta kolore asko daukezan instrumentu bat dela. Eta organoa non ensaiatzen da? Zuk non ensaiatzen duzu? Bai, egixe da, 14-15 urtetik, nik Xemengo eliza honetako giltze eukizeot, orduan, ensaieta beti etorri izena ona, orduan, azkenean egixe da organuek batez be elixantaz, orduan, instrumentu ensaieta torteko, elixa tortenga. Egixe da didez, azkenengoko 4 urtetan nire ikasketa gaitxik Alemanian, Stuttgarten egona, eta unibertsiade horretan, da gauza oso berezixe, baina unibertsiade barruen da 11 organo. Orduan, oso politxezan, ze azkenean, beste instrumento bat lez, eraikin horren barruen, trompeta jole, piano jole, arpa jole, danekin batera, bakotxak euken organo gelak euezan, eta hor ikeste den duen. Beraz hemen, bizilagunek organo soinuak somatzen dituztenean, badakite zuen saiatzen ari zarela. Bai, hori da. Eliz honetan, momentuz, ni etorten da. Osak, bai, hori da. Bi begiak jartzean, gazara begira. Denok aldatzen dugu gure perspektiba, tantaka aldatzen da gezatik gazira, ta odolezko malkoak ateratzen dira. Ez nahastu kirola eta politika. Ez nahastu bizitza eta bizitzen etika. Ez nahastu odol uste, protesta kritika. Mundu hau bihurtu da mundu hipokrita. Itxasontziak doaz laguntzaz betetan. Itxaropena euren barkuko maleta, misil txiki bat hurbil liteke tarteka, sutilki esateko, emateko buelta. Eta azkena, hitzak agortu arren, isildu ezina. Urrun ikusi arren, ez da atsegina. Boikota egin behar da, ez soilik mitina. Palestinarrena da, gu guztion mina. Nerea, Bartolo tradizionalaren eredu izango zara. Gozteoak, WhatsAppa, alde batera utzi eta aurrez aurre hitz egin eta ezagutzearen aldekoa. Bartolo izanez eta Maritxu desio. Josune, maitasuna klik batean bilatzea defendatuko duzu. Ligatzeko, dantzen ordez, argazki eta sare sozialen eskaparatea defendatuz.
Beraz, Maritxu Izanez eta Bartolo Lezio. Aurrera pena sarri izan da akatsa, nik nahiago aurrez aurre sortu oiden martxa, ardo baltza edan da alkola ta matxa, zapore gitxikoa tinderreko matxa. Naiz eta konbentzitu nauzun kasi-kasi, arrazoiak ematen beharko naiz hasi. Pantailaren atzean etzazula antzi, ez dut pentsatu behar ze erropa jantzi. Bajantzi zu etortzen zaizuna parera, beti ondo geratzen zaizu aldaera, hainbeste argazkiren mundu hori zer da, filtro barik ikutu, filtro barik berba. Dena publikatzen dut, bertan ala jaina, nire umore irudi ta neure azaina. Handia dut laik bidez jasotako ordaina, hortarako nork segi euki behar da baina. Followerrak nahi dozuz mila eta goraino, baina Instagram hori aize desengaino, hobe parez pareko beste dana baino, nik segiduko dotzut goiko iturriraino. Topera ikusten zaitut hortxe zeure martxan, aurrez aurrekoanik jartzen dut zalantzan. Taizu egonda pantailan ta ez herriko plazan, ez didazu hankarik zapalduko dantzan. Lankideak zarete. Oporraldia pasa eta lanera bueltatzeko garaia, heldu zaizue, eguerdi partea da, kafemakina parean tokatu zarete, eta zer moduz joan dira oporrak, eta bakoitza zeinek handiagoa botatzen hasi zarete. Norberaren oporraldia hobea izan dela adierazi nahian. Lehendabizi jate bat ta gero zaldia, ondoren ezautu nahi Tailandia aldia. 10.000 kilometroara igualdia, 20 euron bilatu nuen egaldia. Beraz merke zegoen zuretzat euroa, nik berriz Albanian nolako beroa.
Uda bat eduki dut alaia eroa, honek jatea esan du banik kruzeroa. Albanian undago Europan kakoan, edertasun handirik ez da han jokoan. Udan denean bero atzota gaurkoan, ta epe heldu egiten zun ni joan dakoa. Beraz zure kartera ez dago sensible, ni berriz ibili naiz aske edo libre. Maitasunak nirea dauka adibide, uda hontan izan ditut 24 lige. Bistan da fantasia gailentzen zaiona, 24 esan du izango da broma. Hortan ere ni hobeto aldea sakona, asko txarrak baino hobe da bat eta ona. Beraz zu bakarrakin ta onenarekin, hortxe ibili zara ekin eta ekin. Horretan zuk suertea daukazu behin epin, berdina pasatu zait neri bidaiekin. Mikel, zergatik hasi zineten musika haizeak zikloa antolatzen? Bueno, musika haizeak sortu zen Mai Itxurruka trompeta joleaz batera, Bixon artien. Eta idei esan, musika ekitaldixek, esango dunke eduki formal baten barruen, herrixen aurkezteko aukeri egotia. Helburue da hori, argi egon da hasiera-hasieratik, gauza desberdinek aurkeztia herrixen. Eta aurten, berezitasun bezala, organoa eta bertsoa uztartu dituzue, nola bururatu zitzaizuen hori? Bai, musika haizeaken beste helburutako bada, bai herriko eta Euskal Herriko interpretiek, gaztiek batez be etortia. Eta, bueno, kasu honetan ukiko guz bertso kontzertu honetarako atzerrikuek. Orduan, helburuek kanpoko jentia eta Euskal Herrikoek ekartia. Eta Nerea Ibarzabal da Josune markina xemeindarrak izen da. Ikusi gendu, segaitxik ez dugu etxen bertzu eta musikie uztartzen da bezan kontzertu bat. Musikarion asko hartu monien eta lan etxeko aukereuk azkenengo lagurtitan. Eta improvisazioen pixu asko jarri daben interpretiek. Orduan esan du, segaitxik ez dugu lantzen musika interpretazioa eta hitzen improvisazio hori, ez? Orduan musika eta hitzek lotzen da bezan kontzertu batei espazio bat emotie eta gainera markineko jentia, Josun eta Nerea eta atzerritxik datozen kasu honetan beste 3 organo jole. Atzerriko organo joleak izango dira, eurei nola azaldu diezu zer den bertsolaritza? Bueno, lehen esan dugu mogun, improvisazioek organuen pixua handixe dauke, eta bertsolaritza da hitzen improvisazio hori, ez? Orduan, eurei azaltzeko modu izan da, zuek musikan egiten duzuena, Euskal Herrixen badaukegu beste disiplina bat, hitzekin joko hori etxen dabena, oinarritzen dana, eta bertsolaritza da azkenin hitzen improvisazio hori. Nikolan azaldutziet eurei, hau da, eurek musika etxen dabena, bertsolarixek etxen dabe hitzekin jarritxeko gai baten inguruen. Eta proposamena nola hartu dute? Bueno, hasieran ez ezagutza ondixe, gainera hizkuntzi euskeraz, ez ben ezagutzen, baina hortxe da bai puntu politxe, ez? Gure kantutegixe, gure doinuek atzerrire helaraztie, hau da, nik, oindala egun batzuk ja aurretixaz bai emonotzi ezan gaur
entzungo guzen doinuek, improvisauko da bezan doinuek, eta letren itzulpenak. Hau da, eure jakin da izan, doinuek hone die, eta letrak hauesek die. Eta eure, ilusioa askoa sartu ben proposamena, bakotxa toki batekue, karri hogu pixkat bebai gure edapen edo kantutegizea aldanik eta geixen zabaltzeko. Maitasuna itsaso bat balitz, nolakoa litzateke zuentzat, zer kolore izango luke, nola dabiltza olatuak, eta maitasuna galdu duen norbait bazina, nola biziko zenuke hori itsasoko irudiekin, nola sentituko zenuke galerna? Maitale bat hor jasoa, ta oea itxasoa, naiz gazia den osoa, itotzea naiz gazia den osoa, itotzea ze gozoa. Itxasoan nik nabarmen ikusten dut garden benetako maitasuna, hor baitago ikusi ezarren benetako maitasuna, hor baitago ikusi ezarren. Maiz enbatak dira gogor, gainditzeko baltzara nor, itxasargi bat duzu hor, guk nahiarren beti ez dator, itxasargi bat duzu hor, guk nahiarren beti ez dator. Eta jartzen bada itxusi arnasari ondo eutxi, ondoraino eramaten ezaiozu inoiz utzi, ondoraino eramaten ezaiozu inoiz utzi. Norbaitekin hitzak batu, betirako nahi markatu, ondarrean lau olatu, ta oinatzak ezabatu, ondarrean lau olatu, ta oinatzak ezabatu.
olatu. Ta joaten bada bera, ez aldegin zeure etxera, aurrengo mareak zer dakarkizun urrertzera, aurrengo mareak zer dakarkizun urrertzera. Lagunak zeate, Uharriakok. Bihar da, Kontxako estropaden bigarren asteburua bihar erabakiko da dena, eta kontue da, aurten plan berezi bat egitea erabaki duzuela. Batel bat alokatu duzue, eta laurok arraunean itxasoratzeko asmoa duzue, estropada bertatik bertara ikusteko. Portuan zaudete, batelera igozarete, eta arraunean astera zoazte. Patroi jarri naizta erdikaran begiratu dut atzera. Kuadrilla ederrarekin noa Donostia bordatzera. Amets ez dugu kostaldekoa igerian daki doi-doi. Oso urruti ez gara helduko bera jarri bada patroi. Patroi jarri da naiz eta berez izan behar luken masta. Nora nuan izan joandik San Pedrora mareatu iten naizta. Egia da bai hemen gabiltza gulan ez ezagunetan. Nunbait ez gera ondo moldatzen lehorrekoak uretan. Balizaraino helduko geratan joko degu bingo. Baina espero dut ez digutela antidopinik egingo. Antidopina egin ezkero, positibo ziurra da. Laukalimotxo edan ta gero urraunditan sartu gara. Santa Clara izan leike hori nei iruitzen zait mundaka. Hartu degun lantxatik ilorrek bere motorra nundaka. Motor moduan hartu ditugu, lau arraunda eta lau gezi. Jakarabelak ere joan dira gure ondotik iesi. Hiru kupela ere badira eta guk basoak gora. Ternua ez tegu joko igual baina eternua izango da. Igual onena izango dugu, plana hementxe ustea. Kirola beti gustatu izan zait telebistan ikustea. Ni ere maiderrekin gaurrados igual onena hori da. Akuarumeko arraiak ere guri parrezari dira. Beraz arraiei begira gaude hemen gure bateletik. Arrauna ez da eta berdina kortak utzi zuenetik. Josune Aramendi eta Nerea Ibarzabal, hariko dira bertxotan, eurek nola hartu zuten proposamen hau?
Egiz esan, ilusio handia sartu ben proposamena, hasieratik prestutasun handia erakutsi ben. Baina, nik uste dut 5-6 hilabete egon gari, egiz da eurekin bat doinuek adostu, nundi nora joinke, behien abestu edo goixen, organu joluek nortzu die, euskera iztabe ulertzen, zelan eginke, letrak itzulingo die. Orduan itzen da, harremana gainera estutu da ben proposamen bat. Eta kontzertu bertso saio berezionetara hurbiltzen denak, zer jasotzea gustatuko litzaizuke? Lehen esan dugun bezala, improvisazioa bai musikatik eta bai letratik lotu leikela. Bigarren ez guztoko jaten organuek, doinu herrikoiek aurkezteko aukera asko erakusten da bezala. Lehen esan dugun modun kolore desberdinak eta hori, lotzie gai herrikoiekin. Eta azkenik, bertsolaritzi epe, instrumentu bat naiz da elizarekin lotute dauena, edo itxura hori daukegune buruen, lotudura hori, pixkat hautzi lehikela bai. Horrelako kontzertu gehiago izango dira Euskal Herrian? Azaruan bixen, egingo da beste kontzertuat bertso eta organuek Euskalduna jaure gixen, Maialen Lujanbio eta Andoni Egaña, bertsolarixekin, eta Toma Hospital organu jolie. Toma da Parisko Konservatorioko organo irakaslie. Eta urten ospatzogu Maurice Rabelen 150. urte hurrena, orduan bertso zaio horren gioi nagusi izango da Maurice Rabelen figurie. Nerea, euskal dantzaria zara, 7 jauziren erritmo propioa, euskal tradizioa eta komunitatea atzerritarrei azalduz. Atzerritarrek ere zalantza eta kuriositatea adieraziko dizkizute. Josune, atzerritarra esanik, ez duzu herriko plazako hitzik ulertzen, baina erritmoak harrapatu zaitu. Bere kultura eta pauso propioak dantzara ekarriko dituzu, apaltasun eta humorez. Biok, dantza kolektibo bat irudikatuko duzue. Gaur turista bat etorri omen da, festak izanik geure plazara. Aztu aurreskua ta egin 7 jauzi, errezenetik hasiko gara. Korroan sartuta lehen egin ditut, 3 harinarin ta 4 fandango. Baina azkenengo hau luze xamardoa, zenbat jauzi dira nekatzen nago. Bere 7, baina heldu 3, ta hortik gora iso edo arre. Zerutxukoei atzetik jarraitu, ta fuerte egin hau ta irribarre. Jarriarren nire bi begiak ara, zuen energia ta simpatian. Aizu ez pentsatu, guk be badauzkagu, gure zerutxuak Eslovakian. Bai seguruan musika kontutan, abilak eta argiak dira. Bertzolariak bebadira hemen, baina ez ikasi eurei begira. Nerea maitea alperriko dira, zure deskripzio eta azalpen. Baina lasai hartu
hizkuntzaren faltan, gorputzak badaki asko esaten. Joseba Etxebarria bertso munduko eragile nekaezina hilda. Larrabetzun eta Bizkaia osoan egin zuen lan bertsoaren bueltan. Bertsozale elkartearen sortzaile eta zuzendaritzak kide izandakoa, eta bereziki txapelketaren talde antolatzailean aritu zen. 2021ko txapelketako finalean txapela jantzi zion Nerea Ibarzabal txapeldunari Moises Enbeitarekin batera. Agin, autobusean sartu haiz, bete xamartua zagok autobusa, baina bazegok leku bat libre eta bertan eseri haiz. Urrengo geltokian Maialen sartu duk autobusean adinean aurrera doan emakumea. Ire paretxura etorre duk, agin, eta antxe jarri duk geldirik zutik autobusean ohikoak diren zutabe horietako bati helduta, jarri duk Maialen. Orduan, adeitxu, altxa egin naiz, Maialeni leku bat uzteko asmoz. Nabarmen ikusi duk nola bestaldera begiratu duen ez ikusiarena eginez. Edukazioan ni nola naizen maixu, zure gana alaxe urbildu natzaizu. Ez alnazu ikusi aizu, senyora aizu. Edo bista fallatzen asiote zaizu. Senyora esaten du begiratu zona, uste aldezu naizela etxeko amona. Edukazio da horri esaten zaiona, baino gehiegizkoa ere ez da ona. Edukazioa det nik adinaren truk, ta hartu ditudanez zartzaruan zantzuk. Orgulua haundila nola daukazunzuk, eroitzian lurretik altxako altzaitu. Nik zentzuz egiten det pausua ta hitza, ta autobusez ere dotore gabiltza. Jekidalako hartu det disgusto bortitza, ta serretuko nitzan jeki espalitza. Autobusean dugu arazo sakona, naiz eta asigeran txiste eta broma. Ara txoferra ere heldu baita ona, bileterik pagatu ez dezula diona. Bileterik ez dago aspaldian behintzat, hor pasa behar dira txartel baten ertzak. Txartela galdua du nere poltso beltzak. Haude balde ezaltzan pensionistentzak. Amona zarrak oso gutxi du gozotik, ta laister gutxiago du ezur osotik. Ontara entrenatu dan arren atzotik. Lasai heldu zaidazu senyora besotik.
Oain senyora esan dit baino basta. Ume hau izango da lotxagabe kasta. Geistera noa orain iritsi naiz jasta. Ta mona zahae naiz, amarez naizta. Nik esango nikeen ere lagun handitza Aiur Moreno, hemengo gure bertso talekidea. Nire kasuen nire aita Asier Legarreta izango zen, bai. Eta, bueno, gehien bat, bertso eskolako gehienak bat dire bastante... Fan, nahiko friki fan. Bai. Nire izeko da oso frikia, baina goi... Nik ez daugat inorri inguruan bertsoa gustatzen zaionik. Gatxi bat, familian oso bertsolari eta bertsozalea dena. Nire lagun bat bertso balekutakoa iradi, dakizkenak en plan bertsolari, eskolarteko bertsolari ziren batean agurrak super randomki edo mieratzen da 85ko agur bat, eta hola da super friki, bertso friki. Familian taulan ez asko, ez dute asko jarrarik taulan, baina esateko nire izebaren izebak taulan. Zei batzutan elkartuin gara eta galdetzeute denetarik taulan. Bertua guztia izakona nahi edo aita pixakola, bai dia bertso saliak. Eta nire ikitza ama nahitza. Normalian, behakin zauzen nien bertsoari buruz aldalako urten nahi xan. Edo tendentziako lako bertso mundu hortara aiaikia. Neuka pasalako, igual, parriketa normal baten eta igual bertsoa soltaileko ero... Hain bertso zale, nire inguruan, bertso eskolan diren kideak, baina bertenaz, nire ikitza familixakin iken bertxotan eta bere anaiakin eta baskaian afaian eta bertsuak eta kanta iken ebe. Nire izeko joaten da asko, egiten du asko dekesabe eta oso fria. Edozein momentutan, hasten dira besten bertso bat, holan. Mikel, nolakoa da musika klasikoaren eta organoaren egoera Euskal Herrian? Musika klasikoek gaztien artin adibidez, esango neuke, leku edo aukera gitxi mote jako zela. Eta zartzen den jentie gero bai arrapeten da dela, hau da, aukera bat eman ezkero arrapeten da dela. Egixe da, ekintza desente etxen die, eta gainera, herrixetan kultur programazioan barrunbe beran espazixu badauke. Organoa dago kizionez, daukegu ondare itzela Euskal Herrixen. Benetan, instrumento potente asko daukeguz, batez 19. mendeko instrumentuek. Egixe da, gazte perfil hori iztauela asko, eta musika klasikoan bardin erantzuten moen, pixkat aukera bat emoti ebe organuai posgarrixe izango litzatekela guzti bat. Organoen ondarea itzela dela diozu, baina nolako egoeran daude? Euskal Herrixen daukeguzen instrumentu edie esan bezala 19. mendeko, instrumento asko, romantizismo garaiko, eta eskola frantsesa. Frantzine gontzan 19. mendien organu egile oso ezaguna, Aristide Caballejol, eta Caballejolek egindeko instrumento asko. Eta, euskal organo egile, gaur markinen entzun gogun organoa adibidez, Akilino Amezua, Azpeitxerrak, nire bederatzen da marrein nahi ban instrumentu eda. Euskal organo egile pegon dia. Batez be, eskola horrek, zabalduteko ideia guztiek ondo jasoten da bezala. Ondare horren egoerie zein dan. Egixe da, azken urtetan zahar berritze desente indiela, baina adibidez azkenetariko bat Bergarako organue izen da, 1889 Stoltz anaixak indeko organue, benetan instrumento zoragarria. Eta, pixkanaka ari die instrumentuek zahar berritzen, eta esango geneuke gure arduri danona dela ondare hori zaintzie. Eta Mikel, bukatzeko, zein dira zure urrengo proiektuak? Oin, musika izaken murgildute gongoa bebai urrixen, urrian lauen izango da urrengo kontzertue, eta gero azaruan 15 hirugarren kontzertue. Eta neure kontzertue dago kizunez, azaruan urriaren 17 Leongo katedralien, organo barri bat, 2000 eta 12-13 urtien izan instrumentue da.
eta Leonen bena sekulo egon, eta egixe da urten aurkeztu dela 10 kontzertuz osatutako ziklo politxe, kanpotipe badator jentia. Eta, pozik, horrelako leku baten urrengoko kontzertu izateko, eta, horretan buru belarri hori prestatzen. Mikel Ansola, eskerrik asko gaur, hitzetik hortzerarentzat tartea hartzeagatik, eta izango dugu, elkarren berri. Zeuei, eskerrik asko Markina Xemina hurbiltzearren. Hauxe izan da ekarri dugun esperimentu handia, belarri eta begientzako zenolako oparia, funambulista da musikoa, ta berdin bertzolaria. Eskerrik asko izatearren eusten gaituen aria. Lau hizkuntzakoen saioetan, piezaz pieza eta gaika, silabako zehatz bako, zazpi jauziei jarraika. Eskerrik asko Mikel Ansola, zure izena nola ez aipa. Hau aspaldi eindako zorakeri, ederrena izan baita. Zorakeririk tartean bada, guk hauzelan ez babestu. Nahi badozue bihar Durangon, berriz behar da abestu. Internazional mailako dantza, zazpi jauzi zein aurresku. Gauza ederrenak sortzen baitira, ahoz aho eta eskuz esku. Zenbat hizkuntza eta herrialde, horren anitzak gara gu. Naizta batzuek nahiago duten, konfrontazio eta tabu, musikan elkarren aurbiltzeko, zubi ederra daukagu, eta sinistu gure munduak, musika asko behar du.